2002an atxilotu ninduten Guardia Zibilak, 18 urte nituen, garai hartan. Txera sartu ziren gaueko ordu txikitan, armatuak, buruak estalita, ez dakit amarnaka ziren, ez dakit zenbat ziren, baina asko. Eta ja igo gaiuan geundela bera jeisten, hor ja hasi ziren oihuak, kolpeak, mehatxuak hilko nindutela, bortxatuko nindutela, gainera gaztetxoan nintzela eta ze ondo, eta bueno, horrekin parrezka. Kotxeko bidaian ja burua estalita eraman nuen denbora guztian beraka, ez dakit zenbat iraun zuen Madrilera bidea, ordu guztioetan burua beraka, lepoko minak iniritsi nintzen ja, eskuak atzeraka, eta bidai osoan, ba, oiuak belarrira, kolpeak buruan, asfixia ja jertxe eta toalla batekin. Eta ara iristean esan zidaten, bueno, beraiek onak izan zirela, eta orain gaiztoen eskuetan gelituko nintzela. Horra zitzen, lau eguneko infernu bat. Lau egun horietan begiak estalirik eukimituen demora guztian, antifaz batekin, ez duen ezer ikusi egun guztietan. Momentu oro biluzik egon nintzen, sartu nintzen momentutik, atera nintzen momentura. Ura apenas edan nuen, jan ez nuen jan. Poltsa, plastikozko poltsarek bitartez asfixia, hogei aldiz baino gehiago dintzidaten, hogei aldi horietatik hainbatetan konortea galdu nuen. Azkeneko aldiz egin zidatenean, konortea galduta lurrean botata entzuten nuen, eta beraien artean entzun nituen diskutitzen, la hemos matau, nos hemos pasau, eres gilipollas, te has pasau, sanik hori guztia entzuten nuen lurrean egon bitartean, baina ezin nion ere gorputzari buelta eman, eta zaten bueno, pues ya está, ba, hi naiz, eta hau da, hone arte egin txinez, eta listo. Poltsa egiten ziaten bitartean, askotan manta baten inguruan nengoen bilduta, rollito baten moduan, orduan ezin nintzen mugitu, gainean eserita edo hiru Guardia Zibil edo eukitzen ditu, oraindik ere inmobilizatuago egoteko, eta pos, poltsa buruan nuen bitartean ez mugitzeko, ba, ariketa fisikoak egitera, sentadillak deitzen direnak edo, ba, pareta baten kontra, bueno, ikusten nuena, pareta baten kontra, biluzik demora guztian, eta gora eta bera, ba, hankak dardar baten hasi arte, eta erori arte lurrera, eta plantoarena ba, begira leku batera, burua demora guztian bera, eta orduak izan zitezkenak. Bertan nengoela, oiu batzuk entzuten dituen, miren lagundu, sinistaraziz, nera nahia zela. Duan, niretzako torturarik okerrenatarikoa hori izan zen, sinistea nera nahia ondoko zian zegoela, berari berdina egiten ari zitzaizkiola, bueno, mehatxuak, oiuak, kolpeak etengabekoak ziren. Osa, hau poltsa egiten zuten bitartean, ariketak egiten ditu bitartean, eseritan egon bitartean, zutin egon bitartean, momentu oro oiuak belarrian denbora guztian ziren. Orduan burua, ba, momentu batean ez dakizu ja non zauden, ez nortzaren, ez ezer, baina ez dakizu egun ez dan, gau ez dan, non zauden ere, hanik suposatzen dut tres kantosen egon nintzen la Madri, baina gaur egun oraindik ez dakit, non egon nintzen. Ja, sexualagoak edo izango liratezkenak, horien artean egon zen momentu bat zutik eukin dutela, eta alikate batzuekin titiburuak bueltak ematen hasi zitezkeanak, sodoletan hasi arte, no, ikutuak gorputzean, mai, ni etzan da nengoela lurrean, eta bi Guardia Zibil eserita gainean, momentu batean eskua hartu, eta derrigortu ninduten edo, zutik zegoen Guardia Zibil bati bere zakila hartu eta paja bat egitera beste Guardia Zibilaren laguntzarekin. Iesa dauka Guardia Zibil horrek, gure lagun horrek eta kontagiatu egingo zaitu. Momentu batean ere, ahoan zerbait sartzen didate, ez dut jakin inoiz identifikatzen, ni mantan buelta mandan nengoela. Bueno, ahoan zerbait sartu eta nik uste dut zakil batzela, baina ez dakit ziurtatzen bazen ala etzen. Bueno, hasiera batean esan ziaten desiatu ingo nula egun horietan hiltzea. Eta momentu hori iritsi zen, momentu batean baino gehiago, baina momentu bat gogoratzen dut benetan nahi nuela hiltzea hori bukatzeko, besterik gabe ez gogoan eukalako hiltzeko, 18 urte nituen, eta ez neukan batere gogorik hiltzeko. Baina hortik atera nahi nun. Eta hortik ateratzeko modu bakarra zan hiltzea. Eta orduan
nahi izan nuen eta nahi horretan pistola bat eman zidaten eskura eta esan zidaten zure esku dago hau bukatzea orain. Eta klak, eman nion gatilloari eta etzeukan balari. Onpozte naiz, ez egotea bala bat hori, hemen nago eta hemen jarraituko dut. Baina bai, iritsi nintzen desiatzera hiltzera. Derrigortu ninduten garai horretan modan zegoen aserege abesti famatu hori dantzatzera eta bestera, biluzik. Orduan, beste batek ere kantatu zidan belarrira lauteiatu abestia, eta orduan, da abesti bat herri hontan tenga bentzuten dena edo non, eta entzun dudan aurkera betan, eta entzun dudana. Ezin un ibili, azken egunean ja ezin un zutik egon, ezin un hankak jartziaten erantzuten. Eta pasillo luze batetik, eukinitu nuten eutxita bi guardia zibili, pausu bat eman, gelditu, indarrak reskuratu, pausu bat eman, eta hona hasi ziren abesten bilanziko bat, El Camino que lleva Belén, eta ropopompon, oza, humilazio tontoak, baina momentu horietan, esatezu da, kauen dios, oza, ez? Ezin dut ibili. Forensearen gana, pasatzen nintzen uste dut egunean behin, baina ez dakit ordu, ez dakit eguna, ez dakit ezer. Forensean ikustezala behaietako bat, baina bat atxuri batekin. Zemu zaude, ikusten duzu, ezin dut ibili, ezin dut lepoa mugitu, buruko mina dut, eta emango dizut termalgin bat, eta buruko mina hori juten zaizun. Hilerokoarekin nengoen, hilerokoaren zako zerbait eskatu, ez eman. Laugarren egunean pasazidaten, eta mehatxua izan zen epaileari, kontatu barri dazu guri egin diguzun testigantza berdina. Bestela, bosgarren egun badago eta berriro zatoz. Osa, berriro hogeita lau ordu gehiago egon zaitezke gurekin. Oda, nik teorian banekin hori etzela posible. Baina badakit ere modu berdinean, guardia zibilak edo zer gauza egin duela herri honetan, jendea hil duela, jendea desagertarazi duela, eta daukan poterearekin zergaitik ez, egia izan, ez banuen esaten epailearen aurrean hori berriro gueltatuko nintzela beraien eskuetara. Orduan bazpare, epailearen aurrean berretxin nuen beraien aurrean esandakoa. Epailearen aurrera iristerakoan, Del Olmo jaunaren aurrera iristerakoan, lehenengo gauza esan zidana, ni sartu nintzen ezin ibili Polizia Nazional baten laguntzarekin, eta lepoa ezin mugitu. Eta Del Olmoren lehenengo komentarioa sartzean izan zen, joder, eskatu behar dut komisaldegiko almohadak aldatzea, ze denak zatozte tortikulisarekin. Aipatu nahi dut ere, honek uzten dituen ondorioak. Nik lehenengo urte horretan ez nuen utzi inork ez musu bat emateaz laztantzea, eta niri nire burua dutxatzea nazka ematen zian. Loa ez dut berreskuratu ondo lo egitera, eta hamasi urte pasadea eta orain ez dut ondo lo egiten. Panikoa sartzen zait, baire ziki guardia zibila ikusten badut, baina ere Polizia Nazionala eta ere ertzaintza, ze badakit ere zertarako diren kapaz. Zakarra ezin izan nuen atera, poltsa plastikozkoak nazka ematen ziaterako eta ezin nuen zakarra atera. Manta, mitika manta marroi horiek denak ditugunak kanpina bazenean edo albergetan eta ezin, oza, orain bai, baina nazka ematen diate ere ikutzea. Ditut ere arkadak eta ja ez neuzkan duela hiru urte eta gaur berriro izan ditut, ez da kasualidadea, honean entorrelako. Psikologoen beharra izan dut, kostata baino pausua eman nuen eta eskatu nuen laguntza eta asko lagundu diate. Guzti honekin ikasi egiten dela bizitzen edo hori lortu behar da behitzat. Nik gauza bakarra eskatzen dut eta da, aitortzea egin dutena. Eta ez aitortzea Guardia Zibila, Polizia Nazionalak eta Ertzaintzak. Ze hau da beraien gauza bat bakarrik, eta ez da lau polizia eroren erokeri bat. Honen guztiaren atzean, badaude erantzunkizun politikoa dutenak, badaude epaileak, badaude forenseak, badaude medikuak, badaude hedabideak hau guztia isildu dutenak eta konplize izan direnak urte guztia batan zehar. Eta nahi dut guzti horiek, ez bakarri poliziak, aitortzea egin dutena. Ez dut ez barkamen nahi, ez beste zer nahi.